beroki, lehen postua, rai luzea amaitu duen, lehen emakumezkoa, Olat Salaberria Azpeitiarra. Olat Salaberria Azpeitiarra, saria emango diona. Norma izango da. Txalo bero bat. Hiruoi podiuma osatu dezuten Olat Salaberria. Rai luzearekin jarraituko dugu. Eta hirugarren postuan helmugaratu den gizonezkoa igoratzeko du gogotza gainera. Zarautzik etorria den Aitor Manterola Sagastume. Aitor Manterola Sagastume, rai luzean hirugarren postuan helmugaratu den gizonezkoa. Saria ematen Xabat Beloki zinegozia. Txaba Berola, Aitor Manterola. Bigarren postuan berriz, Aiarra, aiatik etorria, Josu Mendizabal Lazkano. Josu Mendizabal Lazkano, bigarren postuan helmugaratu dena 20 kilometroko ibilbidearen ostean. Txalo berola Josurentzat ere. Xabaten eskutik jasoko du, honek ere bere torneoa. Eta azkenik, lehen postuan helmugaratu den gizonezkoa, Irundik etorri den Patri Laketxe Saralegi. Patri Laketxe Saralegi, lehen postuan helmugaratu dena rai luzean. Kiroltasunen, dudarik gabe, eta Xabaten eskutik, honek ere, gizonezkoen podiuma osatu dutena. Amaitu ostean, orain motzekoekin hasiko gara. Hirugarren postuan sartu den emakumezkoa, Tolosarra kasu honetan, Irati Garro Arrieta. Irati Garro Arrieta. Txalo bero bat, eta kasu honetan, zane altetea izango da. Postuan berriz, Oriotik etorritako Libana Taboada Moran. Libana Taboada etorrita, bigarren postuan rai mota amaitu duena. Zorionak zuretzat ere Libana. Bueno, eta lehen postua rai motzean helmugaratu den emakumea, Aresotik etorria, Erika Álvarez Alduntzin. Erika Álvarez Alduntzin, Aresoarra, rai motzean. Zorionak zuri ere, Erika, eta zuri ere saria. Hauxe bera, aurtengo rai motzeko pot, ederra irudia benetan. Amaitu ostean, orain gizonezkoekin hasiko gara. Mota, rai mota egin duen eta hirugarren lekuan helmugaratu dena, Donostiatik etorri den Eneko Mariño Apeztegia. Eneko Mariño Apeztegia, eta saria emango diona Agurtzane Solabarrieta alkatea izango da. Zorionak Eneko. Bigarren postuan berriz, Adunatik etorria kasu honetan, Asier Aburutza Belamendia. Asier Aburutza Belamendia Adunarra, Igo mesedez, zure saria jasotzera, Xabaten eskutik jasotzera.